Ospamendik. Ez dut zurekin hitz egin nahi? Alaia, mesedez, utzi azaltzen. Begira, berdin zait. Maitanek erabili egin gaitu, guztiok, eta zuk bazenekien eta ez diozu ezer esan. Zure garonaren funtzionamendua desberdina da. Hori da dena. Hori ezin da sendatu, ezta? Baina, badaude ikasteko eta irakurtzeko beste modu batzuk. Entzun bitartean irakurtzen baduzu, hobeto lortuko duzu. Nire anaiak erabiltzen zuen, dislexikoa da bera ere. Fake newsei buruz hitz egin behar dugu. Kuskusero etengabe gezurrak zabaltzen ari delako. Ez da beste inor etorriko. Bideoaren gatik ez da. Jendeak ez du Maitaneren mesedetarako izango den ezer egingo. Ez dut ulertzen zer gertatzen ari den. Oso fuertea da. Pena bat. Sariari uko egin diot. Ze? Benetan? Ez dut merezi. Ta zerbait egin dezaket zure laguntzeko? Agian beste ordenagailu batekin. Mezu zuzen bat. Zabalkunde taldera bidali beharrean, norbaiti zuzenean bidaliko balio. Izar, irabazteko aukera genuela esan zen igun. Eta benetan ari nintzen. Onak zarete. Eta beste taldeek ez daukaten abantaila bat daukagu. Zagertatu da. Oso kontu delikatua da. Istripu bat izan zen! Ez dut kartzelara joan nahi! Maitane! Abokatua aurrean dela, baino ez dut hitz egingo. Ez zaizu ezer leporatzen. Galdera batzuk egingo izkizute besterik ez? Lehen Alaiari esan diot maite dudala. Zer? Egunen batean atera beharko duzu. Ez dut esan dut. Esan egingo diegu. Maitane, ezin diegu berriro gezurra esan. Oraingoan gauzak ondo egin behar ditugu. Zure herriko festen falta sentitzen zenuen, ez da? Atean goduzu herri zarakit ez da komeni. Inoiz amaitzen ez den putzu baten erortzen nahi. Gaua luzea da horrendik ez zaitu rundunik handik. Nola amaituko du nahiago dut ez jaki. Badakit nor zaren. Azpi, erantzun egin du. Harrapatu dugu. Baina nora zoazen atzazu bakarrik utzi!